Txerria plaza erdira, eta txerria harrapatzen saiatu beharko dute, baina nola? Bikotea hankak lotuta aterakoa plaza. Bestela errex harrapatuko luketeka. Vale? Pakito txerria, lau hankaitu pintua, da ez dakit kilo batera ailatzea. Behaztin txerri hondik egizaltzitxo, no? Bueno ba, hasingo behar du. Bu zozketa indeu, eta ala tokatuta, lehenengo bi bikoteak hauek izango dira. Haundi eta Xabi, eta Iratxe eta Itxaso. Bueno, harrapatu jokine, txerreia. Vale, ordu. Bai, goan libre utzi. Ez dira harrapatu. Baina, hanka lotuta, behar du, hanka lotuta. Bueno, ez tegi banik horre balek jau noiz. Bi, harrapatu! Egon, pixka, egon, geldi, utxartia, lotu itxuraz, Listo, venga, egon, utzi, txerreia plaza erdi ateatzen. Venga, bat, zinta, iru. Korritza, pixka, txerreia, korritza. Vale, harrapatutzen, edango deu, harrapatu behar. Janelek eskone ukidu baina, haze egin dio. Bueno, ama guztu harriko ez. Txerritea ematen behar etxea bintzak